hemen hasi ginen. Alta bezala, lan nahi da, bueno, txikitan eskola joan ginen, bueno, 13 urte arte, Atu emanak gehinan, berak izan du, askotan, hemen oain udazkenean, goizien etortzen ginen honea, eta uso eta horgora jote ginen. Bilo ezke betatu eta horgora jota. Eta torto jota, eta askotan nintzen, berakin. Harremana ondeia. Bueno, aita baserritarra zan. Erun, bueno, baserrirako zilua beti utzizun, baratza txiki bat ere manejatzizun. Eta azkeneko, izango nuke, 7-8 urtetan gehixio egiten genuen, osa baten istrikuaren ondorioz. Eta, bueno, menatzian daukaguna da. Aitak lehitzen zuen baratza, eta, bueno, bainik amitze pixkat. Berak, irakutsi zianakin, da, bueno, gauza erra da baratzen zen. Transmisioa, kulturarekiko maitasuna. Eta gero, zuaitzak eta egurrak asko gustatzen zitzaizkion da nire bai, asko. Egurra eta zuaitzak eta. Gizon petoa zen. Bihotz izugarria zeukan, euskera ahoan eta bihotzean, beti bertso gintzan, beti, bueno, baita ere esan behar dut fededuna, gizon fededuna. Nik ezagutu nuen hain zuzen ere hasieran elizan, berak zuzentzen zituelako laguntzaile gisa Euskal Mesa, eta nik jotzen nuen, orduan han ezagutu nuen, elkar. Baina lehenengo aldiz oso okerrezpanaiz nik gura ezagutu nuen bertso egun batean. Bertso egun batean, da Txomin Garbendia, 30 esan zen, hau de Jose Ierbeta, hau aldata, bueno, olai. Orduan oso gizuna izketan bare-barea, xobe, oso edukatua, txintxo-txintxoa, oso ondo itzitzen euskera, xamur-xamurre, eta horrek pentsatu nuen, bueno, ezagun dikonek bertso idazlea dela, ze idazten zuen bezala hitz egiten zuen, geldi, txukun, garbi, oso zehaztuz, eta holaxe lehenengo aldiz ezagutu nuela, 30 urte behar bada, 30. Eta gero, handik, eta gero, berak deitu eta joaten hasi nintzen ibersota, hain dela 30 urte. Beraz, urte askotan ikusi izan dut Loiulan, Jose Ierre, horregatik. Bersota deitzen zitelako, eta berak gai jartzen gurekin askotan. Nik Jose Ierbe lehenengo ezagutu nuen bere aitarekin batera, bere aita Bartolorekin ezagutu nuen. Eta hain zuzen, liburu bat, Bartolok liburu bat publikatu zuen zean, Auspoan, eta hantxe ezaguten dituen aita semeak lehenengo. Eta gero Joserekin harremana zean idazten zuen, Diario Baskon. Garai batean La Voz de Espainian uste idatzi zuela, eta gero Diario Baskon askotan idatzi zuen, beti euskera gai hartuta. Eta han ezagutu nuen. Eta gero ordurako ni Antonio Zabalarekin harremanetan nintzen, eta Auspoa sailean liburu bat egina bazuen. Eta gero bigarren bat, zeak agindua zor bigarren bat ere atea zuen, da bigarren liburuaren produzioa hain zuzen neuk egin nuen, neuri eman zidan bigarren produzioa egiteko aukera Josek. Beti lasai, behin ere estetikusi urduri. Are gutxiago asarretua, inoiz estetik ikusi asarretua, beti pakia. Hori gauza bikaina da. Persona guztiak gaurko munduan hainbeste presakin gabiltzan eta horrelako pertsonak humanizatu egiten dute gure mundua, ez da. Un buen marido. Un buen padre, un buen marido, un buen hombre. Zintzoa behar bezalakoa. Bilera guztietan anegongo zen puntuan. Zola, kariñoz, maitasunez egiten zuen harreman bat, beha hain zan izketan da goxoa, beti gohonda nire itziten buruti pasta egiten gizonari ika egin behar nionek. Beti zu esaten nion, ze halako begirune bat nion respeto bat, oso gizon goxoa, apala, iztuna, garbia, eta orduan, nik gara egin dagoet oso harreman, ona eta garbia izan dedan irudipen hori, oso gizon osoa, gizon jantzia izketan, errespetoz, txar batez, biro batez, ari ez nion entzungo, mekauen batez, ez porsako bat, oso txukuna eta
Harremana gizon batekin harreman ona, bera txukuna eta oso itzaleko gizona zelako. Es un hombre tranquilo, dispuesto a hacer lo que sea, ayudar. Primero trabajaba yo en casa y él me ayudaba, yo cosía las prendas y él me iba abriendo las costuras. Una vida muy de estar mucho juntos. Bai, lasaia, ez zan erresa haserretzen. Baina, bueno, haserretzen baldin bazan orduan genekin, arrazoi handiak zitula haserretzeko. Baina bai, patxara zibiltzen zan, ez dakit, lasaia, bai, ona. Bai, lasaia, egia da lasaia, baina denak bezala, beti ez. Ezautu ezkeo, eta behai behidatzen balio zu bilera batean o zerbaten, beti zion nervioso bezala, osea, itzeite zunean, nabaraitze zion, erion zerbezakala, osea, bildurren bat edo zerbait beti. Aspektos, lasaia, bai. Ezan agoza altu, zer lasai, itzein oso suabe, baina ikusten zaion zerbait, barrenden zerbait moitzen zala. Jose izango zen seguru asko etxean, etxeko familian zegoenean edo telebizioa ikusten zegoenean edo lasaia izango zen, harrituko nitzake. Baina harremanean niretzako Jose ez zan lasaia. Zan urduria zan, kezkatia zan, ikaragarri kezkatzen zuen zeak. Eta zuen kezka, esate izut, euskeraren kontuan zuen kezka baino gehiago obsesio bat. Jaio gineanetikan, ikastola sortzeko, eta horretarako kezka zeukan, eta gero klaseak ematen aritu zen, auzoko taldetxo bat zeukan, ezta? Klaseak ematen zizkien, eta gero guri ere, beti, kezka hori sortu nahi zigun, ezta? Beti ibiltzen zen, ondo hitz egin genezan, ez genezan sartu, eta arrisku handi batean izan zen Loyola euskera desagertzeko, eta halako pertsonai esker eutsi dio. Jende askok sufritu du herri honetan, gure herrian, jende asko sufritu dugu euskera dela eta. Eta Josek bereziki sufritu zuela esango nuke. Beti oso euskaltzalea, oso. Kejatzezan batzutan handeren joan batzukin, ze euskera itezun, ze euskera ez du nintzen, oso berezia zen ikastolan, euskeran aldetik. Nik badakit berak ez zuela landu euskera batuan, baina beti ibili zen, eta goratzen naiz guainikan ere, aritu zenean, guain dela zer esango dut, 34 urte, lehenengo euskal klaseak ematen genituenen gabean, eskoletan. Eta aritzen ginen Elizpeko lokaletan, gero kutxan ibili ginen. Eta, nolabait sortu zuen mugimendu bat euskararen alde. Ezen Loyola, nolabait esateko kanpoko jendez betea. Jose, monitore bezala egiten zuen beti iganderoko euskerazko mesa. Gero, beste nunbaiteko beste ospakizun euskerazko batzuetan ere bai, beti beharra genunean deitzen genion Jose. Hau eta behar zaitu eta bera oso zerbitziala. Euskal zaletasuna argi dago, klaseak ematen daitu zen, auzoko gaztei eta emakumei hainbat klase eman zituen. Eta, gaur egungo Martuteneko ikastola hasteko garaian ere, beha izan zen bultzatzaile bat, beste guraso batzuen batea. Nik auzoan gogoratzen dut horrela. Osea, persona benetan emana, euskarari emana, elizan euskal zenari eta ezagi fedea suspertu nahian, ikastola berria bultzatu nahian, ez orduan sortu zen baita ere nik badaki bera ibili zela Arantzazuko ama eta ikastolaren torrearen atzetik eta beste batzuekin batera. Hasi ginean 11 egunekin.
Gogo bazan, hemen bazian familia batzuk nahi zutena ikastolan sartu piramideak, ez zeon, ingurune ez zeon, eta orduan egin du sortu. Gero sortu ikastola bat, eta hor hasi. Hamaikakin, da gero urrengo kursuan ez dakit bostosek gehiago, eta urrengoan beste esek gehiago, eta azkenean leku gabe. Todo empezó porque, bueno, pues Josemi con 3 años tenía que empezar a ir a la ikastola. Entonces yo le tenía a Mirari pequeñita, tenía 6 meses, y entonces pensamos en llevarle al liceo. Pero entonces plantearon el tema de ver cómo iba a ir yo con una pequeña a dejar al otro, a recogerle. Y entonces se dijo que se iba a formar la ikastola esta de Martutene. Y bueno, nos pusimos en contacto con don Patxi Lavaca y con Miren Josune, el andereño, y bueno, pues ella me los recogía en el autobús a Josemi para ir a la ikastola. Entonces ella empezó a participar pues de montar aquella ikastola. Luego cuando iba a empezar con Mirari aquí en la ikastola de Loyola, pues también había que montar esta, y ya se fue metiendo en todas las cosas. Lehenbiziko urtean pasasan nola Patxi, baina gero ja jarri gendun ordezkari bat Loyolan eta zergan. Eta Jose etortzen Loyolatik. Eta ja orduan asistian jende gehiago ja biltzen da etortzen, eta orduan eman gendun saltoa, ja sakristienezkean kabitzen, eta nola bilago hartu gendun, orduan eman gendun pauso honea. Pero ja izan zen bigarren urtean nola, hasi ginela hiru barriotan. Loiolan ez zion ikastolik eta lehenengo urtea Martutenean. Ni nintzen auzoko Loiolako bakarra. Nire garaiko beste bat bazion lizeora juten zana, ni juten izan nero lineako autobusian Martutenean, autobus gorri eta 4-5 urtekin lineako autobusa hartu eta beraiek esker, beraiek zuten apostuari eta aurre egoteko modukoa. Hasi izan gure tartien, beti egon zen ikastolako juntan. Egon zen beti eta. Beti zen isilia, zun asko itzeitzen, baina itzeitzen nian bere puntuk ondo jarrita ean. Itzeitzen beti. Gero, maiatzaren 15ean San Isidro eguna, eta orduan ohitura zen bezala, inguruko baserritar asko biltzen ziren mesetan, gero 11etakoa egiten zuten, eta gero Bazkaia, Pascal ondoren bertsuekin eta horrela. Egun handia San Isidro eguna. Eta azken urtea betan bera izan zen arduraduna. Beti goratuko dut baita Loyolako jaietan nola antolatzen zituen San Isidro egunean batez ere, bertsogintzako saio batzuk, ardura batzuk, Bazkari batekin Loyolatarrean, eta han gonbidatzen zituen bere bertsolari lagunak, bere aritzen zen gaitzaile gisa, eta baserritarrez inguratu. Oroitzapena dut, ze gustola egoten zan gurekin, gustatzen zeune pixke bat lehentxo etortzen bazeate, 11etako egingo duzu eta saldak, kroketak, eta beti 11etako bat oso txukune jartzen ziguten, beha gurekin izketan, eta Saninez ziotan da bai, Sanizirutan beti bere 11etako hoi, oso sakratu ezan. Jose solda gontzan nien hazitzen, berso paperak eskribitzen da, zeratzen da, eta beha hazitzen. Nek zeo apizitio bat, hola, noizi hemen hola zeo elizkizun balin ba, etxian jaien balin ba, bertso matzu jartzen minu. Bueno, betela. Hola bat batian, askotan hemen lauan jo izan duen. Azkeneko lehen urtien etu ginen. Jose hil baino 15 lehenugo, gu etxea jontzien bazkaltzea, eta lauan jo anaitu ginen azkeneko bertsuet. Ni konturatzen ez gogoan dut, Jose, Ayerbe, ze gustola egoten zen gurekin izketan, eta hau nahi dezu eta matxezun mundu hori, berso mundu bersoaritza matxezuen. Esaten duguna hitz egiten zunean da nervioso pixka jartzen zala.
Nikoi horregatik esaten beti honek bersoak idatzi ditu, ez ditu beti ere kantatu. Ba, jartzaile bezala ondo, bere jartzen zituen, bere berso bukaerak ematen zituen, bea kantatzea gustatzen zeion, eta beak esaten zuen ez neunik kantari ona, baina hortak erdi barkazio eskatuz da, baina puntua jarriko dizuet honekin bukatzeko, doinu hontan, da ze doinu nahi dizueta. Gero ikaragarri begiratzen dio nola esanari, gero nola tolestatuari, nola bukatuari, rimak zaitzen ditu, ikaragarri zaitzen ditu rimak. Oso bertso jartzailea zen, lehengo erakoa, hemengo lehengo erakoa, Txikirrita, Permario eta Aino, eta hemengo Lazkano, eta hori bezala, errima asko zaintzen zuena. Bera izan zen, esateko, eutsi egin ziona Loiolako putzuari, euskaltasunari eta hemengo genuke sustraia. Irakurtzen duenak Joseren bersoa, betirako izango du buruan jasoa. Hizketan da idazten sekuriosoa, lagun artean berriz patxara gozoa, izbatean esan da gizona osoa.